Intentzioa ez dela hemen kriston bilketa itea, osasun materiala eta medikazioana, eta hoi ez dakitzen bat maletatan edo poltxatara eramatea eta Afrikarri ematea. Guazkenen, jutegean area eta medikazio banatuta, bale oso ondo ez, argazki batin eta bituzte bildu deun. Ja, baina eske ez badeu erakusten, gu osasun profesionalak izan da, bale inbar deula osasun material bilketa bat eta medikazio bilketa bat, baina ze zentzu daka materiala eramatea eta esatea behitu ze ondo hau bildu deu, baina ez baldin baitugu osasun hezkuntza programak iten. Orduan intentzioa baita ere proiektuana, osasun materiala biltzeaz gain, da osasun heziketa programa desberdinak aurrera eramatea. Bai, osasun profesionalai bideratutakoak, hango esan kanpalekutan erizaintza eskola bat badagoela eta erizaintza eskola horrekin eta osasun ministerioarekin oso gertutik eta erdeaz esaten dana kodo lan egingo dugu eta baita ere errefuxiatuei bideratutako osasun hezkuntza programak, adibidez diabetesa, hipertentsioa, emakumeekin sexualidadea, menopausia eta hilerokoa, osasun heziketa hauek eta tailer desberdinen bidez gauzatuko ditugu behaiek osasun ezagutzak izan ditzaten badituztela, baina hori ere prestatzea oso garrantzitsua dela deritzogu.